TEIT irabazi asmori gabeko ikerkuntza zentroa da. Berretea sareko kidea da. 250 kide inguru gera eta kontratupeko proiektu industrialetan egiten dugu lana batez ere. Gure esparru nagusien artean, aipatzekoak dira, materialak eta fabrikazioa, garraioa eta energia, informazioa eta komunikaziorako teknologiak eta ura eta hondakinak. Oraintxe bertan erronkarik nagusienetakoa da industria siderurgikoaren trantsizio digitalean eta trantsizio jasangarrian soluzioak ematea. Urte mordoa da zeiten altzairugintzan lanean ari garela, Euskal Herriak hainbesteko tradizioa duenez. Zuzenekoa izan da ikerkuntza ildorretatik eramatea. Hidrogenoaren erabilerarekin zer ikusia duten proiektuetan ere murgilduta gaude bete-betean. Ikusiz, hidrogenoaren erabilera horrek zehazki altzairuaren kalitatean zer eragin izan dezaken aztertzen ari geran. Datu industrial errealetan oinarritutako ereduak garatzen ditugu. Horrekin adierazi nahi dut oso estua dela enpresarekin daukagun lotura. Beraien informazioa behar dugu guk gure modeloak garatu ahal izateko. Ikerketa aplikatuaz gain oinarrizko ikerketa ere egiten dugu, ezagutza sortu behar dugulako. Eta horregatik enpresez gain harremana handia daukagu beste instituzioekin, zentru teknologikoekin, unibertsitateekin, derrigor. Oraintxe bertan Estatu Batuetan, Txinan, Japonen, Brasilen, Maroko aldera ere ari gara oraintxe hurbilketa egiten. Plan estrategikora iritsi baino lehen, CEITek ikerlari euskaldun eta tekniko euskaldun talde handia izan du beti lanean. Eta lanean euskaraz egin duena. Eta produkzio zientifiko bat ere izan duena urte askotan. Horren ondorioz, iritsi gara gaurko egoerara. Non, CEITek oraintxe bertan baduen hizkuntz politika ezarria, eta noski euskera ere bertan txertatuta dago. Eta bestalde, 2022 ezkeroztik plan estrategikoa badaukagu. 2025 arte doana, euskararen plan estrategikoa. Eta hiru helburu nagusi ditu. Alde batetik, euskera gure lanean zabaltzea eta areagotzea. Bestalde, euskera zerbitzu profesionalean, guk gure berezin bezeroekin egiten dugun zerbitzu profesional horretan areagotzea, eta hirugarren bat, euskera komunitate zientifikoan zabaltzea eta areagotzea. Talde gehiengoa, guk euskalduna dugu. Eta horrek esan nahi du, ikerkuntzan euskaraz ari gerala egunero. Eta gure ikerkuntzaren produktua euskaraz lan egitetik sortzen dugula. Munduan zehar dauzkagun, implantatuak dauzkagun soluzioiek altzairutegietan eta altzairuen transformazioko planteetan, euskaraz egindako lanaren eta ikerkuntzaren ondorio handia diela. Materialen Zientzia eta Teknologia Kongresua Euskal Herriko materialen produkzio zientifiko eta teknologikoaren erakustoki eta referentzia bihurtzea nahiko genuke. Edizioz edizio lan bildumak sortu dira, alegia euskaraz idatzitako lan bildumak dauzkagu jasota. Hain garaikideak eta espezializatuak diren jorratzen diren gaiak non terminologia beharra nabaritu zen. UCEIrekin jarri ginen harremanetan eta ondorioz hiztegi terminologiko bat, glosario terminologiko bat burutu genuen. Indeus lan itzela egiten ari dela iruditzen zaigu.
lan taldeetan aritzen gara saio askotan, eta parte hartze horretan identifikatzen ditugu beste enpresek ere izaten dituzten, o izan dituzten zailtasunak, euskera implementatze aldera, ze oztopoekin aurkitu dira, nola egin dieten aurre, eta batez ere praktika honak zeintzuk izan diren. Hainbeste enpresa euskaldun Indeusen bertan egoteak gu ere moitu arazten gaitu. Enpresa horiek gure bezeroak ere badira asko, beraz horiek moitzen ari baldin badira hizkuntzaren arloan guk ere derri hor moitu beharko dugu. Lehiakortasun horretan ezin dugu atzean gelditu. Gure hizkuntzan aritzea, hizkuntza berean aritzea asko errazten du. Ikusten erraztasun kontua dela, komunikazio kontua dela, ulertze kontua dela, konfiantza da. Herri bateko erronka dela ere ulertzen da eta inplikazio bat sortzen du. Erlazio sendoa sortu daiteke.